Aste honetan jakin dugu estatuko aurrekontuen zuzenketa partzialetan onartua izan dela Burgos Gasteiz, Iruña eta Zaragoza arteko trenbidea hobetzeko azterlan edo ikerlan bat egiteko aurrekontu bat, 200.000 eurotakoa. Eta honek suposatzen du gaur egun existitzen den trenbidea trazatu hori hobetu ezkero, era askotako trenak pasa daitezkela. Prestazio handiko trenak eta garraiorako tren mistoak ere pasatzea. Nafarroako trenaren aldeko plataformatik uste dugu mugikortasun eredu sostengarri eta etorkizuneko baterako benetako debate batean, ez? Eta debate serio batean horrelako alternatiba baten azterketa beharrezkoa dela. Honek eskatzen duena da HT-arako edo prestazio handiko trenarako plataforma eta inbertsio eta azpiegitura berriak egin beharrean, gaur egun daukagun trena hobetuz, bertatik era askotako trenak pasa alizatea, ez? Beraz, guk uste dugu azterlan hori egiten denean zenbakiek hitz egingo dutela. Eta ikusiko da nola inbertsio hori egiteak ekonomikoki askoz ere inbertsio gutxiago eskatuko duela, azkarrago iritsi daitekeela baita ere edo errealitate egin daitekeela eta gainera balantze soziala eta inguru giroarekiko askoz positiboagoa izango litzatekeela. Beraz, plataformatik eta gizarteko sektore handi batetik ikusten dugu gaur egun planteatuta dagoen prestazio handiko trenarentzako inbertsioak, hau da, plataforma berri bat egitea eta azpiegitura berri horiek egitea, planteamendu zaharkitua dela eta aintzinakoa dela, ez? Ikusten dugu etorkizuna dela benetan gaur egun daukagun trena eta bere azpiegiturak hobetu eta inbertsioak hor egin eta zerbitzu anitzak eskaini ahal izateko, baita ere garraio mistorako eta prestazio handiko trena bertatik pasa daiteen, baina baita ere lurraldeari eta jendeari zerbitzua emanez, ez? Hori da benetan etorkizuneko mugikortasun sostengarri bat nahi baldin badugu, hori da bidea. Zapoto.